Kaixo, Aritzez izan naiz eta alboka dultzaina eta txistua jotzen ditut. Datorren ikasturtean aukera berri bat izango dugu 3 instrumentu hauek elkarrekin ikasteko. Euskal doinutegi, kale giro eta dantza emanaldiei begira aukera paregabea 3 instrumentu hauek deskubritzen hasteko. Saio hauen berezitasuna 3 laguneko taldeak osatuz eskainiko dela astean 60 minutuz. Beraz, instrumentu hauek ikasi nahi badituzu, aukera paregabea dela iruditzen zaigu. 8 urte edo gehiago badituzu, badakizu nun gauden. Mila esker eta ikusiko garelakoan agurtzen naiz.